dakizue zein zen? Zeran daitezten nire? Eta ze kantarakanik? Kanta? Altua! Altua, Tarazo! Aurten, neuri ezazte playbacka presentateko. ¡Aupa, Athletic Tarazo! Athletic dakarren gauza ikonena, zeu ezaze, Athletic zane! Ez ekizuen nik ondarrutarrez berra etxen ebanik ez da, lezaman, entrenamientu kamatxute gero, peioaz, kepas, azierreaz, joneaz, juleneaz, aitorreaz, lukeneaz, mikeleaz, ibaneaz eta beñateaz egotenaz, neskuik edaten eta platikaten eta platikaten, eta azkanin, entera baik, euskeraz berba etxen ikasino. Antxixan behar, urtitan, geure albun euki ez duen beste kaminaz fitxar bat,
nahiran beste urtin, beran familizatik aparte, beran auzotik kanpo, lagunak handik urrun, berak hainbeste matxera ben herritxik egon da gero, azkanin amentsak hau geure hartin. Bai, Candido, zegoatxik gabiz. Mesedez altzazten asure, kaminazpiko jai bat ordin ordez, horrek garritxu bat agau eta zeukat. Logiko nemat. Ja, Candido, ¿tú sabes? ¿Urfer da el Candido? Bator, vale. Ja, babizka dino nengoa berantzan. Vale, bator. Ja, txalo beroa berantzat. Candido, eskapa horretik nahi bat zure, perroa bat zure. Bueno, pentsaten eban sorpresak amatxute guazen da. Ja, betera nula zelako, aspaldipten da zelako. Baina postasun ezartzen di olako oparixak eta olako matxetasunen. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko bide, ikasko dago. Mucho, comparti. Bueno, hau postasun hona izan da, baina bueno, aurten eukire hau antzi izan be, ez da izan urteko postasun bakarra. Antzi izan be, aurten txoi txiki batek ezazku, hortxe goxean biziran, olako mutil txiki batek kontxako banderie etxea erun da bela. Hoxe, hori be ospatzeko, orduan alain kolunga, horpir bat zabiz, zeutako opari bat aga bamen. Andixe! Enorme Andixe! Ay, chicos.